Baztan ikastolak errelebo kontratua betetzeko eta lan bolsa osatzeko deialdia zabaldu du. Aurten ez da Arizkun Ro jaialdia ospatuko, izan ere antolatzaile jende pilaketak saihesteko bertan bera utzi behar izan zuten. Baztango Gazte Asanbladak antolatuta Virginia Senosiain eta Juan Luis Napalen errepresioaren kontrako insurgentzia dokumentala eskainiko da hortziralean. Ekainak 26 Elizondon. Landagarapenak eta 12 entitatek lankidetza akordioa sinatu duten Nafarroko nekazaritzako elikagaiak sustatzeko koronavirusa dela eta. Migratzaileak lan arlotik kanpo uzteko helburua duten kanpaina arrazista eta xenofobak salatu ditu Santos konseiariak. Baztan ikastolak errelebo kontratua betetzeko eta lan bolsa osatzeko deialdia zabaldu du. Lehen hezkuntza gradua edo diplomatura eta aurre hezkuntza diplomatura duten irakaslei bideraturiko lan eskaintza egin du Baztan ikastolak. Kontratazio mugagabea eskainiko du eta lan bolsa osatzeko deialdian parte hartu nahi dutenek eskaera urria eta merituak uztailaren 6tik 10 aurkeztu behar dituzte Baztango udalbulegoan, goizeko 9 ordu bitara. Aurten ez da Arizkun Ro jaialdia ospatuko, izan ere antolatzaile jende pilaketak saihesteko bertan bera utzi behar izan zuten. Kontzertuen faltan aintzineko edizioak gogorazteko eta urteotan egindako lana eta harrerari keinu egiteko bideo bat egin dute. Herriko bulegoa aspaldi utzi behar izan genuela, eta egia errateko etxetik lan egitera ez gara ohituratzen. Ez baita erreza ez. Gaur guretako egun berezia da, baino bertze modu batera. Plaza beteta ikustea espero genuen eta begiratu orain. Musikaren aitzakia hartuz, Arizkun Rock sortuz, herri bizi eraikitzaile eta zoriontsu baten alde apostua egin genuen, eta baita irabazi ere. Aurtengoa ez da posible izan, baina egoera honek lanean inoiz baino indartsuago eta gogotsuago aritzera eraman gaitu. Ez baikara geldituko. Proiektu honetan sinisten duzuenengatik, zuen alea jartzen duzuenengatik, herritik eta herriarengatik. Honek ez du etenik. Mila esker. Baztango Gazte Asanbladak antolatuta Virginia Senosiain eta Juan Luis Napalen errepresioaren kontrako insurgentzia dokumentala eskainiko da hortziralean. Ekainak 26 Elizondon. Baztango gaztetxean da hitzordua arratsaldeko 6tan. Sarrera debaldea da eta ondotik eztabaidatzeko tardea zabalduko da. Bertaratzen direnak kamiseta erosteko aukera izanen dute. Antolatzailek segurtasun neurriak bermatuko dituztela iragarri dute. Landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuak eta foru erkidegoan nekazaritzako elikagaien komerzializazioan diharduten 12 entitatetako ordezkariek produktu horiek sustatzeko akordioa izenpetu dute. Koronavirusak eragindako egoera dela eta, hain zuzen ere, kaltetunei emanen zaie lehentasuna. Gazta, ardoa, behi eta ardi haragia eta barazki freskoak. Nafarroko gobernuaren aldetik Itziar Gomez kontseilariak izenpetu du akordioa, gainerako sinatzailea dira, David Gil Alkanpotik, Inés Méndez BM Supermerkatua, Juan Francisco Trillo Carrefour, Javier Galdós El Corte Inglés Hipercor, José Antonio Yela Eroski, Philip Grau Leclerc, Inma Elkano Nafarroko Merkatari Elkartea, Juan Carlos Mañu Arakinen Gremioa, Ana Beriain Nafarroko Ostalaritza eta Turismo Elkartea, María Ángeles Rodríguez Nafarroko Ostalaritza Enpresa Txikien Elkartea, Ignacio Idoate Erresumako Jatetxeen Elkartea eta Natalia Bellostas Intia Enpresa Publikoko zuzendari kudeatzailea. Akordioak dionez, alegina egin izanagatik ere zenbait ekoizpenen salmentak gutxitu egin dira. Ostalaritza, sukaldaritza eta kafetegiek, kanalak eta merkaturatze zirkuitu laburrek, tokiko merkatuak, ustiategian eginiko salmenta eta bar,
behera egitearen ondorioz eta beraz, aterabidea eman behar zaio ekoizpen sektoreari, elikagaien kateko begi aulenari bere biziko kaltea jasan ez dezan. Akordio hori jarraikiz, merkaturatzaile guztiek konpromiso hartu dute Nafarroko nekazaritzako elikadura produktuak eta tokiko hornitzaileak ezagutarazteko, sustapen eta sendotze ekintzen bidez. Etxean jaten dugu, etxekoa jaten dugu kanpaina instituzionalaren ildotik. Akordioa 2020 urtean egonen da indarrean, baina urte luzatzeko aukera izanen da sinatzaileak ados jarriz gero. Saltoki handi ez den bezain batean sinatzaileen konpromisoa produktu horiek gehiago erostea da, txandakatze eta salmenta hobetu ditzaken bertze edozein neurri ere ezarririk. Horretarako, beren guneak erabiliko dituzte, ahal bada, saltokien sarreran, bertze sail eta erakustokietan aurkitu daitekena iragarriz. Tokiko produktuei buruzko 2 kanpaina monografiko ere eginen dira urtero. Merkatari txikiek ere Nafarroko merkatari elkarteak ordezkaturik akordioaren oinarrizko printzipioak betetzeko konpromiso hartu dute ostalaritzaren sektorea bezala. Bigarrenak gainera bertze konpromiso bat erantzi du, ekitaldiak antolatzea, elikadura markak ezik ardoenak eta alkohol graduazio handiko edarienak ere sustatzeko bertzea bertze. Gainera akordioaren bidez, sinatzaile konpromiso hartu dute beren establezimenduen bitartez, Reino Gourmet markarekin lan egiten duten edo etorkizunean hala egin dezaketen nafar hornitzailei babesa emateko. Markaren konpromisoa adosten diren sustapen kanpainen gastuak beren gain hartzea eta behar diren informazioa trebakuntza eta zabalkundea ematen laguntzea da. Ildo horretan oroitarazi beharra dago Foru Erkidegoaren kalitate ziurtagiria duten nekazaritzako elikadura produktuei babesa emateko asmoz, Nafarroko gobernuak 2007an sorturiko marka dela Reino Gourmet. Haren helburua kalitatezko ekoizpenei eta Nafarroko jatorriari loturiko baloreak transmititzea da, baitere tokiko produktuak artisautzakoak eta autoktonoak haien kontrola eta egiaztagiria, landa ekonomia, lurralde oreka, karbono aztarna eta jasangarritasuna bertzea bertze. Reino Gourmeten sustatzaile eta kudeatzailea Intia da, Nafarroko teknologien eta nekazaritzako elikagaien azpiegituren institutua, elkarte anonimoa, landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuaren erakunde instrumentala. Garrantzitsua iruditzen zait azpimarratzea Reino Gourmetenak ezik, Nafarroako nekazaritzako elikagai guztiak ere sustatu behar ditugula eta bereziki COVID-19 krisia eta oreka kanalaren itxierak gehien kalteatu dituztenak. Hau dira gazta, ardoa, behi eta ardi okela eta barazki freskoak. Gainera, pandemiaren bilakaeraren arabera produktu hauek aldatu behar izango direla zehazten du akordioak, momentu bakoitzean behar handiena dutenen merkaturatzea indartzeko. Gure ustez, COVID-19ko krisia dela eta oreka kanalaren eta merkaturatze zirkuitu laburren itxierak beharrezkoa egiten du ekoizpen sektoreari irteera ematea. Elikadura katearen mailarik ahulenari kaltetatuago izan ez dadin. Amaitzeko eta sinadura ekitaldi honetan Nafarroko produktuak merkaturatzen parte hartzen duten eragile guztiak ados jarri izana, azpimarratu nahi dut, tokiko produktua eta gure jatorri deiturak eta adierazpen geografiko babestuak defendatzearen aldeko apostu irmoa egiten ari bait gara. Gaur egun, inoiz baino gehiago, gure produktuak sustatzea beharrezkoa da. Bereziki, kalitate bereziak dutenak eta elikagaien sektorearen ekoizpen sarea tokiko nekazaritzako aniztasun osoan garatzen laguntzen dutenak. Migrazio politiketako eta justiziako kontseilariak Eduardo Santosek salatu du martxan dagoela kanpaina bat enpresei baitan Nafarrokoi ere gutunak bidaltzeko bertze herrialdetako personen ordez berton jaiotakoek kontratatzeko eskatuz. Jokabide hori arrazista eta xenofoboa dela adierazi du Santos kontseilariak eta esan du, haren jatorria, aitortu ezinezko interesa bultzaturik mamuak aizatzeko interesa dela.
krisi garaietan errua migratzailei botatzen saiatzen direnena. Emozioak dastatzeko garaia da. Jatorrira itzuli eta berezkoa dena zaintzeko. Idiazabal gazta garaia da. Etxean, etxeko produktuak. Nafarroako gobernua. Reino Gourmet. 2 metro amets egiteko. Sintomak badituzu isolatu etxean eta deitu berehala osasun etxera. Mantendu distantzia eta ezinezkoa bada. Erabili maskara, eskuak maiz ondo garbitu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Onerako siesta bat egiteko oso lasai egon behar duzu. Lasai egoteko beti, zure aseguruak Laboral Kutxan. Aukeratu Nafarroako produktuak. Onura zuretzat, onura gure lurrarentzat. Etxean, etxeko produktuak. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.